hartu gendun urtebirik behin sormen lan bat saritzekoa. Eta konpromiso horreri helduta, gaur Korrika AEK kultur sorkuntzarako bekaren bigarren deialdia egingo dugu. Ezaguna da AEK Korrikak euskararen berreskurapena eta normalizazioa dituela helburu eta horrekin batera euskal kulturaren sustapena ere bai. Horren adibide argia da korrika bera eta bere baitan antolatzen den korrika kulturala zehatzago. Eta bada beka bat euskal kulturaren baitako sormen lanak saritzeko eta gero korrika kulturaleko ekitaldi nagusia izango dana taxutzeko. Orduan, aipatu bezala gaur bigarren deialdi horreri ekingo diogu. Bekara edozein euskal sortzaile aurkeztu daiteke eta disiplina anitza edo bakarra barnebil dezakeen proiektua aurkeztu daiteke. Xedea bada sormen lana bultzatzea eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera. Eta amaitzeko jakin gaurtik aurrera zabalik dagoela parte hartzeko epea urriaren 31 arte.